Gaur urrizek 21, eguena, eta egurrostien da, eta oraintxu aldatu dugu egune, eta lehen epelantzien egon dana, ja, ospu indegu nahiko txu. Gaur azkeneko egunetako egoizie ikusitie, ez da gauzan dirik egoteko modukoa, baina, bueno, hemen lehenengoa badeku ikusten da, egoizine eragine, arrakalatu dute, eta esporak be apurbete naseitute daudekoz, hemen bigarna, eta lenguaren parekoa. Gorkoan askorik ez dago, baina hemen beste bat. Pentsegurot, inguru hau urestatuen gainun, eta horren ondori izan dela. Edo behar bada hurrengo gunetan ikusiko da. Dana dela, eurizein arte, itxuro baten. Gaurgo, bien bizargo izaldien edo ingo dugu, baina, bueno, ia zenbateten dugu. Eta hemen atzoko txikitxue. Bueno, gaur gozandirik ez dau, baina aurrikuspena debeteri ez. Behar bada gitxea hongo da, ez da bideo hori bez. Ia bizarko eurizek zelako dizan, eta itxuro baten, aretxan eta pinuen honi jogarren ez dagon. Baina egize bada baite, aurten eskurrasko dauela. Eta eskurre dauenien antza, ez da egoten paratziko askori ditu moten. Orduan, bueno, baina zeuzer gehitxo hau, egon berko lauke. Ikusiko ba?